Aurreko bideon komentatu nun bezala, YouTubeko kanal honek 2 urte bete ditu, 2 urte bete zituen urtarrilak 17, eta bueno, 2 urte hauetan zehar, jendeakin eduki dituten elkarrizketetan, saiatu naiz jendea konbentzitzen YouTubeko kanalak irikitzeko eta euskerazko bideok egiteko, arrakasta handirik gabe, biztan denez. Eta bueno, elkarrizketa hoitan jendeak gehienetan errepikatzen ditena da, behaiek ez diala ausartzen bideokitea, ze ez zaiela oso natural ateratzen, edo ez daukaela erreztasunik bideo grabatzeko. Normalen esate jatena da, eske zure bideotan oso naturalitza egiten dezu, eta oso erreskiatze zaizu dena, eta ni ez naiz ausartzen. Horregatik egiten dut bideo hau, pixkat erakutsi nahi detelako, ez zaizkitela gauzak hain natural ateratzen eta hain erresa ateratzen, igual 5 minutuko bideo bat iteko, igual grabatzen ditutela 30, idea bat iteko, oain arte ikusi dituzuen segundo hauek ikusteko, grabatzeko, 10 minutu da makizkit kamara aurren. Orduan, bideo honekin nahi detena da, YouTubeko azkenengo emaitza hortara iritsi aurretik, atzean dagon prozesu hoi, pixka bat erakutsi edo pixka bat ikusarazi. Toma faltsuak jarri diot izena bideoari, baina bueno, ez da telebistako edo serietako toma faltsu horiek bezala, ez dut uste hain grazioso izango danik, izango da igual pixkat gehiago patetikoa, ez dakit nola esan. Baina bueno, da pixkat ikusteko, hoxe, ez zaizkitela gauzak lehenengo ateratzen, eta behin da berriz errepikatzen ditutela, eta gero editatzen detenen, ordun benetan osatzen detela bideoa, eta hori dela azkenengo emaitza, eta hori dela erakusten detena. Baina aurretikan borratzen deten material pila bada. Bale, lehenengo erakutsi nahi dizuetena da, kamera jartzen deten momentua, kamera pizten deten momentu hoi. Bale, ni hemen jartzen naiz, orduan emate jot, nei, fokatu, jepen, joe, ui. Bai, bat biru, vale, hola. Bueno, eta hoita gero, ja tokatzen da bideon esan nahi dezuna esaten hasteko garaia, bai, ja teman sartzekoa. Baina nahi puntu hortara iristea pixkat kostatzen zait. Nere bideo guztin hasierak dia ni kamarai behi da enpanatu aurpegiakin. Eta bueno, ja, hasten naizenen esan nahi detena esaten, eta karrila pixkat hartzen detenen, ez pentsa dena esaten detela segidon hasiratik bukaraino. Esaldi bakoitza errepikatu dezaket dozen erdi bat aldiz, bueno, esan nahi detena ondo esan detela, ja konforme gelditu arte. Aber nondik hasten naizen, aber nondik hasten naizen, aber nondik hasten naizen, aber nondik hasten naizen, aber nondik hasten naizen. Bueno, ikusiko zenuten bezala, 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 bideo hau 3. popurria da. Oso zaila dala. Oso zaila dala. Oso zaila dala. Oso zaila dala. Igual bideo hau grabatuta gero beste hilabete pasatzen dut ezer grabatu gabe. Igual bideo hau grabatuta gero beste hilabete pasatzen dut ezerrin gabe. Igual bideo hau grabatuta gero beste hilabete pasatzen dut ezerrin gabe. Igual bideo hau grabatuta gero beste hilabete pasatzen dut ezerrin gabe. Igual bideo hau grabatuta gero beste hilabete pasatzen dut ezerrin gabe. Toixe da dena gaurkoz. Toixe da dena gaurkoz. Toixe da dena gaurkoz. Eta bueno, errepikapen artean frustrazio momentuak ere badaude. Joder, aiora. Aiora, ez. Ez du balio. Ez. Aiora, ez. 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 Ai. Ez. Ez dakit esplikatu nahi zen, baina bueno. Bueno, hoxe zan gaurko bideoa. 2 urte eta gero erakutsi nahi nun normalen erakuste ez deten atal horren zatitxo bat behintzat. Espero dut gustatuko zitzaizuela. Eta hoxe da dena gaurkoz. Eskerrik asko bideo ikusteagatik eta hurrengora arte. Aio!
es una sargina.